Galtzagorri elkartearen sorrera 80ko hamarkadaren hasieran izan zen. Eta orduan, garai hartan Euskal Haur eta Gazte Diktaturaren inguruan gauza asko egiten ziren intuizioz, bazegoen jendeak eskatuta, honen inguruan gebiltzala, baina ez zegoen egiturarik. Eta oso importante izan zen, batez ere Katalunia aldetik eskatu ziguten hemen sortzeko, Galtzagorri elkarte bat sortzeko, gu katalanekin eta gallegoekin, madrildarrekin batera bultzatzeko hau, ez? Eta nolabait, estatu mailan 4 hizkuntzak kontutan har daitezen. Kontestu horretan sortu zen 80ko hamarkada hasieran. Galtzagorri elkartean hasieran sortu zen izan zen, hemen haur eta gazte literatura bultzatzea, zentzu zabalenean. Egiturak sortu behar ziren taldeak, sortu behar zen haur literaturaren inguruko irakurketa bultzatzeko, libura bultzatzeko, horren inguruan zegoen guztian ikusten dut nolabait gauzak intuizioz egiten ziren bazuten pertsona bakar batzuk bere lanak egiten eta nolabait hori egituratzeko, ez? Indarrak batzeko eta horre, eta batez ere hori eta gure haur literatura kanpoan ere nolabaiteko oihartzun bat eduki dezan edo bide bat egiten hasta egin. Orduan, niretzat haur literatura da nik aurkitu dudan bizitokia oso gustukoa dugana, asko disfrutatzen dudana eta gustatzen zaidana inguruki transmititzea eta zabaltzea. Tesia irakurri nuen 87an, Bernardo Atxagaren Behi Euskaldun baten memoriak izan zen aitzakia. Mariasun Landa ezagutu nuen, maitemindu nintzen, ezagutzen nuen bere obra. Baina orduan sakonkiago ere, tesia egiten hainitzan bitartean berarekin askotan egoten nintzalako. Joten gera kongreso batera, Kazeresea, Oepliren kongreso batera, eta oroitzen naiz mai bat, Nere Altzola, Xabier Etxanit, Manu López, Markuletarean dago Elustondo, ni eta hasten gara Galtzagorrik behar duela berriro nolabaiteko berrindartze bat, eta hori, orduan sartzen naiz historian. Eta hasieran lokal ibili ginen, nire etxeko garajea zen nolabaiteko depositoa, katalogoena, telefonoz Galtzagorri bai esaten genuen. Oso politia, ez dakit, hastapenak, ez? Azkenean, Gipuzkoako liburuzainen elkarteak Artzainonaren plazanan lekutxo bat egin zigun, da egon zen aintzanela sarte. Eta orduan bideratu genituen hainbat proiektu, eta proiektu politiak eta importanteak esango nuke, liburuen altxorra, liburu gaztea, eta, oso ondo pasa nuenik. Gipuzkoako Foru Aldundira jo genuen eta emana izan genion jarduera beste proiektu batzuk, beste dimensio bat. Eta baita ere nazioartean. Orduan pixka bat, harremanak sendotu, Oeplirekin, katalan galego eta espainolekin, eta gero ibirekin ere. Eta hor ere sartu nintzen eta izan zen esperientzia izugarria. Eta orduan egon nintzen 2 urtez, hainbat biltzar izan genituen, Txinan, Bratislavan ere egon ginen eta hori. Eta ezagutu nuen ibi barrutik. Zer dan, haur literatura, sorkuntza susmatzen nuen, irakurle bezala, ilustratzaileena ere baina gero dago gestioa, eta gero daude botereguneak. Eta ibi boteregune importantea da. Ohorizko zerrendagatik, Andersen sariagatik, eta noski anglosajoiek duten nolabaiteko monopolioagatik. Tan ibiltze ginen, Oepliren nolabaiteko ordezkatzen da bere bete beharra defendatzen, eta euskal idazlez eta hitz egiten. Hain arte, Galtzagorri elkarte bat zen, baina adituen elkarte bat. Bazen 8-10 pertsonak eramaten zutena, eta ez zegoen zabalik. Orduan, urte horretan egin zen biltzar bat Gasteizen, eta zenbat jende bildu ginen, eta elkarte saldu zen guztion gana, beste idazle sartu ziren, idurigileak, editoriok, irakasleok. Ez genuen argi, zertarako Galtzagorri. Idazleen elkartea, idazleak babesteko, editoren elkarteak, baina Galtzagorri zertarako. Orduan, pizkate, idurigileen elkartea ez zegoenez, pizkate hasi baten gehiago bultzatu den ilustrazioaena. Hori dira eta egin genuen lehenko aretoa izan zen Euskal Irugileen aretoa, Luis Alonsok egin da, ilustratzaile bat. Eta Bilbon egin genuen, eta gero hori ibiltari zen, 3-4 urtez. Beste gauza egin genuen izan zen biltzarrak, lehenkoa izan Gasteizen egin zena, eta pizkat orokorra ziren. Gure asmoa izan zen, hori gai finko bati, etzen zioten biltzarrak egitearena. Eta lehenko izan zen Bilbon, herri ipuinen inguruan,
Gero, gaur egun oraindik dirauena eta uste dut bazkideok batzen gaituen gauza bat da Behinola aldizkaria. Lehengo Behinola aldizkaria egin zen, han talde bat sartu ginen, Manu López Gazeni, izan zen lehengo urteetan, han buru, eta gero izan Ruben Ruiz. Eta han talde bat biltzen ginen, urteetan bi ale egiten, eta orain beste talde bat dago. Galtzagorrin sartu nintzen, hori lan kontuak zirela medio, hortik gutxira, zuzendaritzan sartu, hasi ginen lanean eta harremanetan, oso giro polita egon zen justo hori urte horietan. Ez nuen imaginatzen hori haur eta gazte literatura hainbertze ematen altzuenik, baina Euskal Herrian euskarazko haur eta gazte literatura barnetik ezagutzeako parada izan zen hori, Galtzagorrin zuzendaritzan egotea eta gero lehendakaritzan. Galtzagorri ikusi dut ate bat ideki bezala eta sartzen zara gela batean eta gela horrek ematen dizkizu hori hainbat ate mundu berriak edo gauza berriak ikusteko. Gehien bat ikustezina edo arreba tikia eta itxusia den haur eta gazte literatura nolabait hori garrantzia ematen dio eta plazaratu egiten du gizartean eta presentzia, benetako presentzia ematen dio eta ikusgarritasuna. Guk lan egiten genuen, bideratu egiten genituen ardatzak, ideiak eta hori, baina benetan hori lana egunero gauzatzen zuena, aurrera ematen zuena eta hor nolabait zezena toreatu behar zuena izaten zen idazkaria eta gure garaian hori Leire Ugaldek egin zuen lan paregabea. Ni Galtzagorri elkartean lehendakaria izan nintzen garaian, proiektu aberazgarriena niretzat izen zen kliz klasikoak egitasmoaren barruan egotia, nola sortu zen, nola hasi zen, konturatu ginelako irakurketa eta haur literaturan murgiltzen ginen neurrian, gabezia bat zuela euskerak, euskal zuela jasotzen nolabait liburu unibertsalak, obrak kanonikoak eta orduen kliz klasikoak egitasmoa martxan jarri genuen eta niretzat oso aberazgarria izan zen ofizio eta afizio desberdinetako lan talde batean aritzea. Eta konturatzea baita liburuaren eremuan murgiltzen ginenok, irakurketa maite genuenok horrekin bakarrik, hau da, zaletasuna, ero maitasuna ezala nahikoa liburuaren industria bizirik irauteko. Liburuak behar duela irakurleak bai, baina kontsumitzaileak ere. Bueno, 4 urtez behin edo 8 urtez behin aldatu egiten zen OEPLIren lehendakaritza. Eta, Euskaldunei tokatu zitzaigun, eta Galtzagorriko batzordeak eskatu zian ia ni izangoten itzan. Gure lehenengo zeregina izan zen biltzar bat antolatzea. Eta Euskal Herrian tokatzi zitzaigun, eta Marijo Laziregitani hasi ginen prestakuntza lanak egiten, diruak biltzen, zera guztiak lan guzti horiek egiten. Bitartean Galtzagorriren egitura ere aldatu egin zen, Izaskun Jauregi hasi zen gurekin lanean, eta hiruren artean eraman genuen biltzarraren zama handia. Eta, nik uste dut hor azpimarratu beharko genukela, alde batetik, holako elkarteetan eta parte hartzea, nazioarteko elkartetan eta baita Espainiako Federazio horretan ere, alde batetik beste herrietako esperientziak jaso eta ekarri ahal izan ditugula. Baina gero bestalde batetik, eta nire ustez oso importantea izan da guretzat, Galtzagorriren kasuan, beste herrialde batzuetako esperientzia onak ekarri ditugula, eta horrekin batera sistematizazioaren beharra. Eta nik uste dut hori izan dela gure aportazioerik handiena. Neurri oso handi batean
Galtzagorrik egin du lan hori. Hemengo artistak, bai idazle, bai ilustratzaile, ezagutzera eman. Lehendakari bezala hasi nintzanean, aipatzeko lehenengo gauza, naiz eta ona ez izan, berez, izan zen krisi guztia harrapatu zigula, ez, bete-bete. Bueno, gogorra den gauza horretatik oso gauza honak atea zian. Batetik lortu genuelako, naiz eta diru murrizketak zirela eta genituen gauza guztiak mantentzea. Galtzagorrik lan izugarria egin zuen dana mantentzeko, eta gainera baita ere proiektu berriak atera ziren aurrera, ez. Nik uste dut niretzat proiektu maiteagarriena nire lanarengatik, ilustratzailean naizenez, marrazioak izan zirela. Marrazioak Itziar Zubizarretaren ideia da, eta orain arte Euskal Herrian ez zegoen zeozer sortu egin zuen Itziarrek. Eta hori izan zen ilustratzaileentzat formazio tailer bat egitea. Bai, ni lehendakari bihurtu, Galtzagorriko lehendakari bihurtu, eta berehalaxe, Euskadiko Liburu Ganbarak Urrezko Luma saria eskaini zion, da neurri batean urte luzez egindako lanaren aitortza bat suposatu izan zuen, ez? Oso ondo etorri zitzaiguna, bestalde, 25 urte urruna zala eta etzela, pixkat komunikabideetan agertzeko eta pixkat zabaltzeko gure lana eta ezagutarazteko. Galtzagorri elkarteak bi helburu nagusi ditu, alde batetik haur eta gazteen irakurzaletasuna bultzatzea eta bestalde euskarazko haur eta gazte literatura ezagutaraztea eta indartzea neurri batean, ez? Eta horretarako proiektu desberdinak martxan jartzen ditu, ez? Proiektu guztiak garrantzitsuak dira eta proiektu guztiek badute ezaugarri desberdinak, ez? Proiektu guztien tamaina oso handia da, adibidez Bularretik Mintzora bezalako proiektuak, eta beste batzuk aldiz, proiektu txikiagoak dira edo behintzat zabalkunde txikiagokoak dira, ez? Lehendakari bezala urte eta erdi daramat eta sasoi honetan ezaugarri nabarmena izan litzake estuasun ekonomikoena, ez? Krisi garaia, oraindik bizi dugu krisi garaia, eta neurri batean ikasi dugu estuasun horietan gure proiektuekin jarraitzen, ez? Oraintxe espero duguna da egoera neurri batean aldatzea, eta orduan gure proiektuak aurrera, duintasunez aurrera emateko baliabide gehiago izatea. Niretzako haur eta gazte literatura da literatura. Eta literatura behar dugu bizitzeko, pertsona bezala garatzeko, gure sentipenak eta gure munduan kokapena azaltzeko, barruan daukagun hori ustutzeko, hainbat gauzetarako literaturari gabe bizitzea zaila da. Hau literaturak ditu bere berezitasunak, hartzaileak dira gaztetxoagoak, horrek baldintzatzen du formalki, baina literatura da maiuskulaz. Eta nik kritikari bezala eta irakurle bezala hala bizi izan dut. Eta orduan niretzat estatus hori dauka. Eta guri idazleek estatus hori dute, ilustratzaileek, argitaletxeek, danek. Orduan haur eta gazte literatura handia formato txikian askotan.